Gaur, e, prentza horreko dugu, Mikel Zabalza atxilotu eta hil zenetik hogeita mabosturzi egin behar duelako. Mikelen figura goraipatu ipatu nahi dugu, gogor arazi nahi dugu, e, data berezia delako, baina baita ere, Mikel bezala torturapean edo e, komisaldegietan hildiren persona guztien figura. Azpimarratu behar dugu, kasu goiek izilpean daudela, ez dire largitu, ez dire largitu, biktimek ez dutela inongo errekonozimendurik izan, eta badela garaia ja, aurrera pausoak e, emateko zeintzu horretan. Foro sozialak beti esan dugu, biktima guztiek berdin nork eragindu e, violentzia hori, biktima guztiek behar dutela justizia, errekonozimendua, egia eta erreparazioa. Eta hori, biktima guztietako izan behar dela. Argi dago hori, konpongabe gelditzen, gelditzen bada, etorkizunean berriro gertatu dena ez gertatzea, ez, ez dela bermatzen. Berezikin, Nafarroko gobernuari degin, egin nahi diogu, e, aleginak egin dituzte, hori hau honetan sakontzeko, baina beti badago partidu, eh, bueno, aurreko legealdian egin zen foru bat, errekurrituta dago, errekurritu zuten partidoi dei egin nahi dugu, errek, elegite horiek kenditzaten, aurrera joan gaitezela, eta Nafarroko gobernu animatu, gaur egun daudenei animatu bide horretan jarraitzeko, eta gero, foro sozialak beti biktima, olako biktimaekin egon denean, beti aipatu digute, zen holako nola sentitzen diren, ez? Bigarren mailako biktima bezala sentitzen dira, egia nahi dute, egia. Ez dute zer espero, ez? Es? E, diru laguntzak, ez? Errekonozimendu bat. Egia, jakin nahi dute, bakoitzak bere familiarekin, berak zer gertatu zen. Ar, egia, egia oso importantea da aurrera e, joateko, eta hori da foro sozialetik eskatzen duguna. <tutu>